Beste bi askotan adibidez batzorde irekiak egin dira, hondakinak biltzeko sistema egokiatzen zenean biltzeko. Baina lakartzen aldiz batzorde lauso bat eta esan duen bezala nazitzetsua erabiltzen. Herritarrei beti bizkarra emanez, nahiz eta teorian oso helburu garbia ez. Bosgarren edukiontzia ez hartzea. Du aspaldi emago aldarrikapen hau egiten, hau da hondakin organikoak gaikabiltzea. Eta argi dakagu ongi duratzeko bosgarren edukiontzia ez zer baino berala. Baina dena den datuak eskuan hartuta, erakutsi dugu beste bilketa sistemak ala nola atuzatekoa sistema eraginkorragoa, erosoagoa, garbiagoa eta merkeagoa dela.